Kaixo eta ongi etorri txorienera. Patrizia, arratzaldeon. Ze moduz? Ondo. Ni goze. Hola, ja, aurrenekoa eta zaska, pomba, goze. Bale, behitu, atzo Marokona bukatu gendun. Gaur jarraituko dugu. Beitu, ez gara mogitxu. Goziak entzeko zer da ona, ogisa. Bai. Ogi berezi bat ingo du. Ondo, tripa betetzeko. Bai, baina gozo aldetik botako du. Beitu. Nola, zemen. Semena. Zemena. Bueno, Izen polita. arbendol zemen ogia egingo dugu. Hau da, bueno, Marrokozen egiten den ogi olako zapal bat, sartaian egiten dana, normalean, eta kasu hontan gozo moduan egingo du, postre moduan. Horretako zer egingo du? Lehenengo, osagaiak, hemen dauzkat, irina 150 gramo, semola daukat 150, egingo dugu sumendi bat, eta sumendi horren erdian, ekilore olioa botako dugu, 30 bat gramo, eta ero urrepela. 150, ero jungo gara botatzen beharrala. Gero, ore bat lortuko dugu, ore hori jungo gara hemen semola pixkatekit harri gainean, 5-8 bat minutuz nahazten, eta hortik atarako ditugu 9 bola, txigora bera, bolatxo txiki. Hoiek ingo ditugu nada bildu sukaldeko plastikoan, eta ero pausatzen utziko ditugu 20 minutu. Orduan, betegarria egingo du. Eta betegarria, esan bezala, arbendolak izango dira. Ingo duna birrindu robotean, arbendolak, azukrea, gurina eta laranja lore ura. Besterik ez dauka. Horrek ere, utziko ditugu bolatxotan, 9 bola atrako ditugu, eta gero izango da lusatzea orea, lehengoa, gero fin, lauki itxura ero eman da, arbendol krema ere lusatuko dugu, erdian jarriko dugu, eta gutun bat izango bazan moduan bilduko dugu, laukitxo bat egiten, eta horiek sartaki batean egingo ditugu. Lagungarri moduan zer emango dute, estia eta sesamo hasiak. Hoixe besterik ez. Osagaia zen dauzka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Ez, hau lagungarri gero irekitzeko da. Semola hemen daukat. Epa. 10. Eta haitxu. Bigarren errezeta Patrik egin behar duena, nik hori probatu nahi dut. Gerokuak. Ez dut sekula, benetan, irakurri hola, bera bakarrik oso behar da. Osagaiak ikusi ditu prestatzen da esan duen, eta pusketa bat eta... Lapurtu duzu, alatabe. Dan ez da konta behar. Bueno, esan bezala, horea egiten jongo naiz. Izaten bauzue sukaldeko robot eroitako batean, osagai guztian hasi eta landu. Guk, denbora pixka badaukagunez, eskuekin ingo du, era gare batean itazan moduan. Bai, hau ditzen da Afrikako iparraldeko errezeti, ez da? Han oso saliek dira ogi lauak eta itxeko. Bai, hainbat eta hainbat dauzkat ezberdinak, eta gaina jaki ezberdinekin jaten dira bakoitzak, eta... Bai, baina nik holan goxua dana ez dut probau. Gatz pixkat. Bai, betik asixak probau ditut, holan ogiak lauak, betik asixak. Bueno, gaur, bai. Postre moduan ningo du, Bai, azkenean, abantaia hori dauka, ez? Seguk ezagutzen ditugun ogi gozuak, brioche ogia edo beste ogi batzuk lan asko daukie, ez dutzu nahi meriturik kentzia, baina hau erresaua ematen dago, ez? Honek erresaua ematen dago. Pasadio den ustiraletik ematen du egiten ari gara zutani kanpineko menuak, azkenean hau sartaki batean ingo du baita, ez? Kontua, hemen, tresneri moduan, sartagi batera biliko dula, eta zer gehiago, laberik ez dugu behar, ogia aipatzen dugunean, normalean, jendeari beti labea etortze zaio burura. Baina ez da usetan, sartaginan behin leike... Euskaldun zer esango du, talua daukagula. Hori, bai, talua dauko, eta beste hainbeste gauzein leike, beste hainbeste ogien leike bai sartakinan, ez? Pizza eta dani leike sartakinan. Bai, guk pizza egin gendun txorien, bai, eta... nik... Webunia ikusi bihot orduan. Aspaldi zantzan hori. Bai, pila bat errezeta ditugu, gure webgunean, beraz, sartu zeike interneten da hor behitxu. Bai, nik ez da izema, milaka batzuk errezeta, badaude, eta tartean, hori pizza, eta nik, izan, txingarretan ere, parrilan izan dut pizza. Bai, ni sartakinean, eta frigituta bai, badaue frigitutan dan pizza baten errezetia hortik, eta ingot, zerrenda horretara doia, eta bai, eta ogi asko. Lana pilatzen nahi zaigu. Bueno, ogia ipatu duzu, nontan, denboraldia hasi baino lehen, gure jarraitzaile fin batek idatzi zidan, da, posi berreko gokin guri ikusteko, eta esan zidan, da, ogia inbarro zugunen batean, zigor, betiko ogia.
Bai. Eta esan nik etxean hori egiteko ohitura badaukat, eta ekarriko dugu, pentsa astu zedenik, eta gogia, bueno, kasu hortan bakizu, gogia behar duena, fermentazioak, eta hor altzatzen dutzi behar dugu, baina, bueno, guk ekarriko ditugu pausu guztiak aurreratuta. Eta zuk itxosu ogia ama oreakin eta danakin? Bai, ama oreakin eta danakin. Oin, ala ere, ama orea erabiltzen dut, bai? Baina botatzen diot legami fresko punta baita ere. Bai. Laguntzen di. Hori beti. Bai, ze okinak hainbat okin ezagutu ditunik, eta lantzen dute baita ama oreakin, da orantza bai deitzen zaiona, eta beraiek ere esaten dute, Bai, egiten dugu, baina legami pixkat ondo etortzen da. Baina hori bai, Gero hartzidura luzeak, egun batetik bestera oskailuan, eta aldea dago golan indako ogia, edo, bueno, ogi askarrak esan dezago. Euskal Herrixan beti jan izen da, hau, baserriko gisa, ez? Baserriko ogi gogorra hori. Nei nira mamai asko gustetan jako. Nei ez dakit, igual modernia guan ez, da gustetan jat, ama orea da ontxe gaur egun itxe dituzten ogi xamurra borraik. Baina nire etxean beti denik jan izen da, baserriko gisa. Eta gero, noixian behin, ez? Gaur egun jaialdi berezixetan eta talua. Lehen aipatu esun talua, ze da gure ogi laua, ez? Eta gure ogi oso tradizionala. Bai, eta garai batean esaten zen, pixkatez, dirua ez zeukatenen da ogia izaten zala, zenbat hor aurrean zaudetenok, taloetaz naskatuta bukatuko zenuten, beti egunero taloa jan behar izateaz, eta gaur egun, nik uste dudala, luxuzko osagai bat, eta holako egun berezietan da jaten dana, eta ondo ordainduta, baina jentea jarraitzen du eskatzen. Ondo ordainduta. Lehen erlazionatzen zan geisha, familia hori humiletan eta txiruetan, ze Mexikon bai daukie burrituak, eta burrituak eta takuak, lehen bai hori oso jan humila esan. Merkia da, azkenean, ez? Bai, azkenean, ikusi oso ez, gurina, ura, edo hartua edo garixa, ura, eta hori bakarri da. Orduan, gaur egun Santa Masetan arrasten egoten die Santa Masak, abenduako 22 da, eta han etorten jaku, Nafarro aldetik, eta... Baina arrasaten egun berandu di Santa Masak, ez? Egun berandu edo Donostin egun balen hau. Bueno, baina ez da bakarri Donostin, beste herri batzutan behiten da, baina arrasaten, originala, benetakoak, autentikoak arrasateko edea. Gero hiriburuetakoak hasi ziren arrasatekoak kopiatzen. Hori zetot, kopisa, ze Bilbon itzen danean, ni getxon bizina zenez, Bilbon, lagun asko daukot, Bilbora joeten dinak eta, arrasaten bebai daukot zu Santa Masak, ez dakizu ez asmatu, barkatu. Santa Masak onak guri edi. Bakarrak, unikoak, autentikoak. Bai, txistorra tabernetan, taluak, animalixa, ferixia, artizautza, ez dakit. Hori da, benetako Santo Tomasak. Bilbokoak, baina, eta Donostikoak, ez da txarto. Hau nire moduan, eskerrak, bat laro ez da neurtzen. Ez da, arrapasak txiribiton. Bueno, baina... Ni xili, taluen inguruan, talua, zora. Eta taluek, ontxe gaur egun, hori asko, tabernetan eta ja ez dauz. Bilbon badau taberna bat, Aldezarrean, itxitxula talua gaur egun, eta oso goxuak. Baina, bestela jaixetan eta ferixatan eta aukitzen ditugu, ez da? Hor badau, ez? Norbait azizan, ez dakit jarraitzen duen, Zuek zerbe badali maegozue, txorien abildua ite puntuz. Izostuta, eta saltzen zituztena paketetan, ez da, sei amarrekoak eta holan, eta izostuta, eta bakarrekin barzen duela, desizostuta, sartaitik pasa pixkaterola. Eta bakit, norbait azizal horako zerbait egiten, eta ez dakit jarraitzen duten horako zerbait. Badaude hainbat proiektu, bere garaian bat egon zan Eusko Jaurlaritzak eta laguntzen zuena, diru laguntza ematen zuena, eta zan Euskal Fast Foodta, agentiari, asmatzeko, zer izango zan. Eta, gehien aurkeztu zana izan zan talua. Taloak iritzen zan egolan. Izan behar zan zerbait askar reitekoa, baina era berean gero produzioan eta ez behar izatea gauza handirik, eta... Eskenean, niri kuriosua pentsatzen jat, ze eskenean basoiaz hiriburutara eta jatetxe mexikarrak dituzu 10 edo 20. Baina gero, taluak zerbitzatzen dituzten lekuak bat edo bi, ez? Kostata.
hori ez, aurkitzu bituzu. Orduan hori, ideia politxa da. Bai, guk talo taberna bat. Txorien eukin ditu hainbat pasari ekoizleak, julen da horreko talokoa, eta leitzatik eta etorri zen bebai, eta hainbat izan die, hortan juten diera gaur egun eskontzetara, eta ematen dute luntzantzeko bat, taloekin, baina ja dira tamaina txikiko taloak, eta betegarria ez da betiko txistorra eta ez da bakaiaua, modu ezberdina prestatuta fuarekin, eta ez da izan. Eta erantzun ona, apuntatzen dut nire eskontzarako, ni eskontza askotan ikusan naz, ontxe, denbora aldixa da. Eta eskontzatan ontxe jartzen daue, sushia, eta, sushi holan barra batzuk sushiakin, eta barra batzuk gauza askotekin. Nire eskontzan, hildak, eta ontxe esan duzula taluak, taluak. Osa, eskenien, gure jana bebai berreskuratu inbida, ez? Eta, hori, eskontza euskaldun bat bada. Eskontza pikante eukingo zoan. Bai, hombre, hildei jarrikotza eta apur bat Errioxara Elegriaren bat edo. Ufa! Bai. Barrura. Horan, gero, ez dakit ideia hona da, gero geixau erango dago eta gero barra libri gabe ordain jubi da, beraz, ez dakit mina jarrikoten eskontzan, niretako bakarrik. Orduan, zelan goiaz horiekin? Nin, hemen, neurtzen, behatzi eta bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Behatzi eta bidea. Behatzi, jartzen dut behatzi, 8. 8 jartzen mazu nik erriti markatzen, 4 alde batera, 4 bestera. Ez, behatzi, jaka. Izango da ziren japoniarrak esango nuke. Honek, enredetziaren, iten dute olako hausa, baina, bueno. Gutxo era, Talua jaten zan lehen, nire etxean behintzat, nire aitzitxe berrizekoa esan, bizkaitxarra esan, eta baserri esan eurak jaten zan morokilla. Gure aitzitxek beti bizi guztien morokilla jandau gozatzeko. Gozatzeko lan... Txorien egin dugu morokilla. Bai? Egin dugu morokilla eta itzein dugu morokillan historia, eta morokilla janda gero, pelarra moztu, hortuen egora eta bera ibili, eta... Horrek ematotzu energia danaterako. Eta morokilla hori bai, eitea bazaukan bere sekretua, badauka bere lana, handi gaina beti ikusi dut, normalean niretiak eta egiten zabien, nik izebarik ez dauka, nik tia dauzkat, sentitzen dut horre bestaldeko entzako, baina, eta beti, hori lantzen ordu bedetiak izaten, hori landu inbida gero ondo, eta ez itxasteko, eta egurrezko goiarakinan eman, termomizien bainalda. Esaten dut nik... Zelako pekatua. Bueno. Ez da pekatua. Oso lagun, nik badukat termomiz eta oso lagun garrixa da. Baina bai. Nik imaginatu dut, zure izeban dako da, zure tian dako da, nire amamantzako, igual apur bat pekaua izango zala. Olako gauzarik erabiltzea. Baina, bakizu ez. Evoluzionatzen da. Eta gaur egun, gustatzen zaigula beste gauzatzuk egiten egotea gero, jartzen duzu egiten olako, berdin zait, arrozesne baten olako gailu batean, gaur egun dauden robot hauek, ero bexamel bat, ero segia da olako nik gehien bat erabili izan badu bakarrik hortarako erabiltzen dut, arrozesne bat, bexamel bat, olako zerbait, baita pizza hori bat, utzi eta arek lantzen du, eta listo, ez tozu ezer gehiago egin behar. Eta bitartean zu, seme-alabekin, lagunekin, bikoteakin, da hori. Txakurra pasiatzera, etxia garbitzera, beste gauza produktibua bat. Bueno, bai. Eta sukaldian askoten zatu, ez da, gainean egotiena jentia esaten da, reseta bat, baina horre babarrunak 2 ordu behar dituzte. 2 ordu zutan, epele-epelean, goxo, ez da gainean holan hon behar, Edo ez da risoto bat moruan holan egon bizara da, mugitzen ez momentu oro, aldotzazu utzi, eta... Besamela eta holan eskolan erakutsi ziguten egiten, hori, une oro mugitzen egon behar da. Bueno, une oro, ez da une oro. Jisten diozu zua, mugitzen du pixkat, beste zerbait egiten zoaz, beste 2 buelta, ez da zetan gainien, behar gaur egungo, ditugun lapiko eta katxarreria moderna hauekin, normalen ez da itxasten, lehen garai batean, bai. Gaur egun. Bolak egin da, 9 bolatera ditut, eta esan dakoa. Hau, ekingo ditu da oin, bildu ingo ditut, eta gero ekilore olioaren laguntzarekin lusatu ingo ditu, 20 minutu barro. Eta oin bitartean, ingo duena, arbendol gordinak, azukrea, laranja loreura, eta gurina, robotean sartu, eta pirrinju. Eta hori izango da, betegarri moduan erabiliko dugun, orea. Irakurri dut, betegarri ezberdinak ere aukera badagoela itxeko, nahi dut esan, beste fruitu lehorren bateaz, han pinaziak asko erabiltzeko dira, baina gaur egun pinazia duden presioan ere. Garestixak, pistatxoak be garestixak, baina goxuak, geratuko ziren, ez? Oso. Eta bestela, txokolatia do, ez? Ez tozu pentsatzen ondo geratuko dela. Ez que ni txokolatia da nahi jato otzata. Da nahi?
Bueno, dan nahi ez, baina. Gero ingo duzun rezetai ez? Hombre, gero jarrikoten ez. Hori, igual sekzino bat bide dugu, ez? Errekuperatzia hemen lehen ETV egon zan guarrindon gadaz, sekzino hori. Igual berreskuratu inbidugu bai. Eta olako nasketa arraruak egin, baina momentuz ez dugu ingo. Gero ikusiko zu errezitea da ulertuko zu esegatik. Bueno, zer gehiago, Marrokos daukagu, ez? Eta Marroko itzein da, bueno, kultura Marroko arraz itzein izan dugu txorienen baita behin baino biotan, ze ekarri diguten da, baina, bueno, gu sukaldaritza programa batean gaudela, bueno, sukaldaritza Marrokoarra oso gomendagarria, oso aberatza, eta gu badauzkago hainbat errezeta hemen normaltzat egiten dituguna, baina handik jatorrian handi datozenak. Bai. Eta, bueno, gozo gintzan, artistak dira, espeziak asko erabiltzen dituzte. Oso goxua. Gainera, sukaldaritzaz aparte gero inspirazioa izan di musikarako, ez? Azkenean flamenko handik dator, gitarria, izan di kimikarako, bai, ez? Alkohola hitza, handik dator. Alkohol. Amoniakoa, merkurioa, hemen daukat, matematikarako, bai, algebra, aritmetika, geografia ez, geometria, handik dator, beraz, bai, kulturalki, aportazio oso politxak indabe, eta... Nik hor daukat, faltan hor esaten dena ez, bidaiatu nahi dudan herrialdeen artean, horra juteko asma. Bikotea onda Marrokon... Ez zauze onda, hemen etxetik urbil dauta? Bai, baina... Betxuz, baina duela 20 urtero izan ginen, gu ara, lehen eskalatzen genduenean, asko juten zanan Atlasera eta... Todrara juten zan jente eskalatzera. Eta izan ginen hori bidea, baina ez da ize gertatu zitzen, azkenean nirekin etorria zanak aixotu zan, ez da izer, eta asmoa zan, hemendik gaina kotxez jute araño, Eta azkenean ez ginen joan, da penakin, eta hor daukat, beste hainbat toki bezala, azkenean mundua horren handia da. Mundua esatitzen da bi zerrendatan, ez? Egon zaren tokixak da, egon nahi dozun tokixak. Nik behintzat ez dut ezagutzen herrialderik, enazenik joango. Leku guztietan da, baina hemendik hasita, Zenik hori zenbat lagunei esaten diodan, oso ondo, bidaiatzea zoragarri dago, munduko tokiak eta ezagututa hori. Baina, Aizarna Zabaldun dagoen jakitea ondo dagoela. Eta jende asko egia da, bere ingurutik, ateatzen da, eta igual ezagutzen du Tailandia eta Txina eta Tajikistan, baina ez dakin nun dagoen Leitza. Nik Leitza bai, baina lehen esan dozuna, Aizarna Zabal. Ez tozu azterketarik eingo, ez? Zego intxe ditxemo zuelana azterketa azkar bat, Aizarna Zabalago jendeak ikusten gaitu. Muxu bat, zuentzako. Bueno, eta gero hartuko du, Gero mapan kolokatuko eta bisitan joengo naz, baina printzipioz ez dut ezagutzen. Ez dut gezurrek esango besta? Ez. Nik behitu, nik gidatzeko karneta atarra nuenean, niri gidatze asko gustatzen. Eta nik gure bizioa zan, kotxe hartu, eta kilometroak eta venga, herri berriak eta ezagutu, eta ez dakit noa, eta, bueno, jun ginen, eta nik Euskal Herri guztien gendu, milaka kilometro. Eta, bueno, beti aitzakia, eskalatzera, mendira, baina beti lusatzen bideak, gaina lehen mapa hartu behar zan, ez da gaur egun moduan telefonoan sartu eta pipan, hor tontuan moduan jarraitzeko, lehen hartzen gendu, da izen batzuk referentzi moduan hartu, hemen hartu behar du eskubitara, gero eskarretara, eta kilometroak eta, bueno, Euskal Herria ezagutu, egia da, beti izatu dana. Bidaiatzea ondo dago, baina etxean daukaguna. Bai. Azukrea, arbendol gordinak, txigortuak, eta hau da, laranja lore ura, erderaz, agua de azar. Hemen ja, lagunak oraindik urruti daude, baina errege opila. Eta oindala aste bat edo bi, erabili zinun beste errezta baterako. Eta gainera, inspirazio arabiarra zaukan beste gozo batentzako, ez? Zan? Ni gustatzen zizkit, errezetak hangoak, eta enaiz egon, baina... Bueno, azkenean gastronomia bai da, iraiatzeko modu bat, ez? Bai. Semearen ogia, guk, Euskaldun duingo, eta semearen ogia prestatuko dugu gaur. Arbendolekin. Arbendol betegarriarekin, eta, bueno... Hauetan oin behar da pazientzia. Zait, inoiz saiatu zareten etxean, tallina da sesamo pasta bat egiten dana, erabiltzen dela askoan, herrialde arabiarretan, baita, hemen ezagun hau den, kakao eta arbendol krema,
marka hainbat daude, Bai. hori egiten duena. Bueno, pazientzi asko behar da. Jendeak ikusten duela, apurtzen dala, gero geratzen harri holan haren moduan, jarraitu behar da. Jetxi, bera, eta jarraitu ematen. Jetxi, bera, eta azkenean hasiko da olioa, bere olioa botatzen arbendola, eta pixkanaka pazientzi pixkatekin, betegarri bat leuna eta fina lortuko du, baina pazientzia handia, Eman, jetxi, eman, eta zuentzako segundu batzu besterik ez dira izango. Azkenean koipia ataratzen da, ez? Hori da, bai, eta kakauetekin berdina, baina pazientzia behar da. Txoin, ointxe gatoz. Buelta batzuk eman ondoren, eta nik uste buelta asko eman dizkigula, azkenean lortu dugu oreolan itxaskor bat. Orain zerringo dugu, hemen sartai badaukagu prest, ja epeltzen. Horre kilore olio pixka botako dugu gero. Lehen, bildu ditugun oreak hartu, ekilore olio pixkatekin bustiko ditugu, ezer tanta bat. Apura labantzeko da erreixa huitzeko, ez? Bai, eta ez dudalako nahi erabiltzea gehiago semola, ez irin gehiago. Zer, azkenean, askotan jendeak egiten duena semola, irina, botatzen juten da, bai. Ogi hori zurgatzen juten da, eta sakarra geratzen da. Orduan, koipestatu dugu, bai. Eta oin, utziko gana da hemen, igual, ontzi batean, eta eskuak eta guztitzeko. Eta ingo duna, iriki, eta eskuekin bolatxo bat ingo dugu, txikia, zapalduko du pixkat, eta bere erdian sartuko dugu. Eta bildu, eta hori, eskutiz bat izango asamo. Garai batean, horatzen, gutun batak, bazinen zu gutunak eta idazteko, lehen jentea bidaiatzen zuenean, da iritsi toki batera, eta iten duzu? Ondeokan bidaltze ditxute, bai. Oso erromantikua da, baina bai, nire gustatzen jat. Bintzat, amamai, nire amama Juaniri, amama Tereri, eta gurasoi beti bidaltzatzet, aurten Kolombiatik bidaldi dut. Eta postala, eskutiz? Postala. Batzutan pasatzen dana da, gu baino berandu hau heltzen dira. Eta hori, 3 astetarako goiezela, baina bidai erdixan bidali eskero, heltzen dira igual urrian edo. Baina, bueno, detaile politxa da. Bai, lehen nik, goratzen gazteago ginen nian ero, beti ez, eskutitz beti busoira juten zinen, da lagunak udalekuetan da indakoak eta beti busoira juten zinen, da zer iritsia zerbait, eta ez ilusio horrekin ibiltzen ginela, baina, inja nik uste dut ez da, itoin bakarrik bankukoak iristen dira. Bai, fakturak eta taulako gauzak. Bueno, noixian bero igual sorpresaren bat. Bai, inoiz, aspaldi, nik ez da. Igual norbaitxek gure dozko eskutitzen bat idatzi txorien abildua eitb.eusera. Igual, eta bestela, Miramon pasealekua, 170 usteo dala, idatzi eta hemen ETB jasotzen dugu baita, Ba, espada zigor iturrietan izenean. Nik ez dakiz ezartuko dauen bor, beraz, zure izenean da. Gero, ona bada, nerekin aldozu partekatu. Epa. Idia Zabal gaztaren bat badabe, eskutitzakin, aldozu bidali, eta jasauko. Idia Zabal karriko, bakizu, bitu, urri bukaeran, urriko azkenengo ostiralean, feria nauzi egiten da, Elizondon. Bai. Eta, aurten gaztaleiak eta nahi dute egin. Eta ara jungo gara, epaimaikide bezala. Eta, ekarriko izu gaztatxo bat. Ondo, ekarri. Eta eskotan, gaur baina daukau postre arabiarra. Ezta? Eta dauz, influentzia pila bat, edo, kultura nahasketa pila bat, ez? Euskal kultura eta kultura arabiarran artian. Nei, etorten jaten lehena da, badakizu dauela musika talde bat Donostin, deitzen dut Sonakai, dauka izena. Egon zian 2018an Got Talent saioan, eta bestu zaudien Mikel Laboan txori, baina flamenko eran. Baki banikio Neria izango zen. Bueno, erorin zeimat. Emozionatu iniz eta erorin zeimat. Ez da gertatzen ez. Bai, nire ama dantzarixa da. Dantzari ez profesionala, baina dantzan ibiltzen da. Eta inzauen arrasaten, bai, Monterroi parkian, inzauen Sevillana dantza eta Euskal dantzan arteko lan nahazketa bat, eta oso interesargarria esan, egisa esan. Azkenean aberastasuna da, ez? Kulturen arteko nahazketia da beti ona izan da. Gure lankira dezai uste tokatu izan zaiola jutea berai gerratzen, uste ETB-kero
eman izan duela beraien kontzertuen bat, telebistan, eta... Sonakairen kontzertu hori? Bai, Edo nire amana igual, nire ama dantzan deite betan niena enterau, ez dakit. Agian zu baino famatu, Baliteke. kontuz, Bai. Eta dantza zertanetik, ero... Ez, ba hori, ez, nire amakitzen dau, Euskal Dantza eta Sevillanak. Orduan, bueno, nire amakitzen dau dantza, trikitisa joda, saltxera bat. Eta beraz, bai, hori biltzen die kreatibidadian, badakizu. Patricia Bakusa esaten daien, ez? Ze? Katuen umia, katakumia. Bueno, ez Así dakit. que zue... Ez da hurri nibiliko orduan. Baina Claro, horti ni dator sosa zuria. bat, ni sosa bat, nazi, bakarrik kosinatzen ibiltzen az. Zenik ez daki dantzan, ez daki eta besten be, konturatu zara, enazela oso trebia, eta musika jobe, ez dakit. Entzun bai. Konsumitzaia zara, ez? Gaia, ez? Musika eta... Ni bezala, musika eta... Nire ama mirestu, entzun, eta ikusten dut, bakarrik. Nik eixa esan, beti ez, txikitan gogoratzen az, ez, nire kuadriakoak eta, musika, oin solfeora jun beharra, eta beti joten zinen petralduta ez da izeta, nik eneukan solfeoa, eta nire, izarrai ni jolazten gatzen az. Ba, geratzen zait txikitan musika ez ikasi izanen pena. Bueno, txirula joko zauen, ikastolan. Ez, nire garaian ez egon, olako, hori da berando etorri da, hori zuek, nire zehamalabak eta zautu da, baina nik ez. Nik solfeo ikasten nauen, eta gero bibolina joten nauen. Azkenean, Ostra! 6 urtetatik 18 urteraino jo izan dut, beraz, bueno. Patri, nik hori zautu dut. Bai, musika praktikau izan dut, urte askotan. Eta hasieran bibolina, ez du ematen olan katu bat mariatuta da baina moduan. Hasieran, ez dakizunean joten. Nork joten dauen arabera, nik... Bai, baina hasieran. Bai, hasieran bai. A ver, gaina zan, nino, nik hori iltzatuta daukat buruan, bai, nire arreba jotzen zu, bueno, jo. Saiatzen zan. Saiatzen zan. Bai, eta ez da, bueno, esan dut hemen, baina inoiz esan dut, baserriria behialtzen gendu. Bai. Bai, eta azte, baina, behiak guzti zuten esnea ematea, oioa arrautzarik ez zuten jartzen, eta amamak hartu eta popatik hartzea bildu bitxu. Bai, arrebako txaua. Nik gaur egun, nik gordeta daukat bibolinak eta lelena zan, olako txikitxo ezekaro 5 urte naukan. Beraz oso txikixa zan, eta bai, ikus ditut argazkixak bidixuak ez dauz, beraz ez dakit nola jotzen nauen. Nera amak ezaten dago oso ondo, baina amak amadie, beraz ez dakit. Amak amadie. Hori da, bueno. Estradius barius bat ezen naukan, ez? Ez, gu askoz be humilauak ginen da bat, korriente bat. Ez dakizunentzako hor antza biolinen munduan da, ez? Stradivarius izango ziren bibolin oberenak, ez? Honenak oso garestixak. Bai. Oso, bai. Oso, a ber, nik ez dakit, 200.000 euro. Ba, hortik doiaz, Bai. Hortik eta hortik gora be bai. Bai, subastetan eta mugitzen die, eta bai, oso garestixa die. Bai. Bera, zure arrebana hori izaten bazan, ba, igual, baserri berri bat erosteko bazaukan. Bai, bueno. Dan joteko edo kontzertu bat. Ez, guk ikusi izan ditu, bidaietan da holan Bienara eta Joan, ez da izan da museoetan da hori, ez? Bai. Holako bibolin famatuak izan direnak, eta baita gidak berak esan, hau zan, ez dakit zeinena, eta hone balio ditu, astakeria, ez da izen bat. Lan hori, nik uste gitarrak sortzen dituztenak, edo gitarrak itxen dituztenak, izen berdina daukiela, luthier deitzen da, eta horrek itxe dituzte gitarra eta bibolin artisauak. Eta die, pasaba die. Bai, soinua guztiz desberdina da, baina horretako frikixa izan biza. Bai, baina gaina kontua da, Patri, bibolin horiek, nahiz eta 100 urte izan oraindi, eta ondo daudela, eta berai esaten dute dakitenek, musika horiek, hortik ateratzen da musika, ez daukala sekusirik besteekin. Orduan, igual gabonetan ekarrikot bibolina jokot, gero zuka bestu edo... Lana mantentzian edo, Patri. Kosinatzen dugu bitartean. Zukaldian ja nahiko, ez dut esango, gara erdipurdikoak. Pentsa, zigarba gara. Beste materia baten sartzen basa gare, be? Baina, niri beinto ero tokatu zaik gabonetako hortan abestea, eta... Goraz eza, elurte handiaiek egon ziren urte hortan? Zu izan zinen. Tartean initzen, urrutien itzen ibiliko. Sartagi bat, ekilore olioa zu ertainean. Hemen, jun, eta 3 minutu erolen lehengo, gero buelta emango diogu, eta horrela kosinatzen jungo gara. Bai, ez dugu frigitxu bierez, plantxan, orixua apur batekin bakarrik. Orixua bakarri da ez itxasteko hor. Ondo. Eta bitartian, beste batzuk hemen irekiten jungo gara. Zure hurrengo errezetak zenbateko lana dauka? Niria azkarra da. Bai, azkarra.
bueno, utzi guri hauetako batzuk egiten behintzat, eta gero bakarri da, estia gainetik, sesamo pixka bat, listo, maira. Segitxuan gatoz. Ba horrela, 5 minutu zehar, bueltak ematen noizean behin ibili behar da, eta kolorea, hau ez da errea, Ez, urrea. Ba, holako koloreska daukanean, gutxi gora dela, eta ikusten duzuenean ja danetik egin da hola. Bai. Ikusten duzu, hemen ezberdintasuna, nola hau dagoen ja txuriago. Nabarixa da. Bai, ba, atarako ditugu. Eta, listo, beste, azkenengo beuke. Olixoa pultxo batekin, ez? Olixoa, ja, Ez. lehen hasiera mota dio denakin, ez du beharko honek gehiago, Ez itxasteko da bakarrik, Bai. Holaxe. Eta oin, esan bezala, gainetik bukatzeko, estia. Beldur gabe. Maite dugu gure estia. Euskal estia, euskal erleena, eta zaindu ditzagun gure erleak, ze bestela gaizki gabiltza. Bai, seinale txarrarliak espadauz. Bai, hemen, sesamo pixka bat, hau kanpora. Ebasenako dotorie. Eta hemen daukazue, gure arbendol Zemen, zemenak, zemen ogia, arbendol, betegarriarekin. hauek mokaduan jateko die, eta aukeran, holan, epela daudela. Beraz, herri, Nik hau hartukot. gure, Haundixena, aukeratu dut. txintxin ingo. Txintxin. Zure hurrengo errezeta batik, gaitxura hona daukana. Betegarria hemen. Zer o no? Olako errezetak, nola ez ditu asmatu, errezat die, lau osagai. Berua dago. Lase, zure hurrengo errezeta ez dago berua da. Bueno, eta Afrikako iparraldetik Euskal Herriraino bagoiez igoten, baina Malagan gelditu gara. Eta errezta hau Malagatik dator. Hau da, kopia osotzuna zuri Daniel Garde honek? Bai, Dani Garziak niri kopixas ostan Instagramera sartu zen da, jo, bitxuz, neska honek zelako erreztea dauka Ja. nire Malagako osagaixekin, ba, kopixa bengotzat, eta bai. Hor gabiz, bai, bueno. Ez dut ez ulanke denuntzi bat ipini ero esan zuri edala, ero, ez? Bueno, hori kontakotzut, gero ze bagabiz hor juiziotan da. Ja, txantxan, lehen eta bain Patri, niri Esan. hemen mito bat erori zait. Zuitx horienen hasi zinenean bai ni mazpasak ez ditute, kusi ere inezta gidu da. Ikusti jutu zaila da? Pumba, mazpasak. A ber, maspasak, eskaten gustatzen da, hori, txokolate galleta bat soia zela hartzen, eta ematen dago txokolate zatixak, eta gero maspasak die. Nik traizin hori ez dut aguantaten, baina... Jakinda hor dauzela? Jakinda hor dauzela da, gaztapur bat egin da, ointxe jarriko itxugu, holan, txiki moztuta, beraz ez da holan maspasa asko notaten. Beraz, hor, disimulatzen da, nahiko ongi. Orduan, nire platera gaurkua da Dani Garzian, bueno, nire Hori da. saltxitxoi tartarra. Beraz, saltxitxoi tartara hoitzeko, lehengo inbideguna da, 250 gramu saltxitxoi zuritu eta aragia fin ebaki. Gero maspasak be oso fin zatitxu eta estixakin batera aragisai gehitu. Hori gorde ingou eta gero ongailua prestatzeko ontzi baten maionesa, ziapia, limoi zukua, tabaskua edo holan saltxa pikanteren bat, eta ba, hori nahaztuko, aragisa saltxakin, gero holako... Molde batean ero, Bai, holako molde batekin forma emango zau, eta gero gainetik jarriko ditugu tipulina, eta hau bai dela nere bersinua jarriko ditzagu pipar batzuk, holan satitxuta gainetik. Beraz, bueno, nik maspasak holan estitxu nahi, beraz... Txiki nahi dituzu? Bai, txiki nahi ditut, beraz, hortan lagunduko estazu da joango nazolan tareak bialtzen. Vale. Beraz, nik Granadako kostan pasado denbora asko, da Granadako kosta Malagatik oso hurbil dau, mugan dau. Bai. Orduan, han, bueno, errezeta hau Dani Garziak egin zauen, ez? Michelin
izarra daukan jatetxeko Dani Garziak, eta horrezkero Malagan kostan eta Salobreinan, Granadako kostan be oso edatuta dauen errezetia da. Orduan, jatetxe askotara zoiaz, eta hori, errezetia badauki. Bai, eskaintzen dago hau, sarrera moruan edo tartarra. Hombre, egia da bitu, tartarra esautzen ez duzunentzako, azkenean tartarra izaten da, haragi ero arrai batekin gordinik doan errezeta bat, ez? Eta badago jende bat, pixkat atzera egin aldiona horrik, ez? Osai gordinak erabiltzea, naiz eta lehenago izoztu, gero hemen zitrikoak eta dauden, eta horre pixkat kozinatuko duten. Baina, bueno, kasu hontan, errezeta hontan, ez, nik uste dut, ja dana kozinatuta dago, eta aukera bada, jentea holan arrai gordina o haragi gordina jan ezin duenentzako ero, tartar bat jateko beste erabat, ez? Baina gero, Valentzian paella deitzen duzun morua arroza gauza desberdinekin, batzuk be oso zorrotz jarten die tartarrakin. Eta gordinik espada, azarretu itxen dieta dena, Ez da la tartarra, ez? Ez da tartarra. Bueno, Jose Mari badakigu ez da la tartarra, ez da gordinik, baina mutil. Supera izu. Tartarrak inaldia, aguakate tartar bat, azkenean da, tartarrak inaldia da... formia emutia, laukitxo forma. Eta gero, osagai hauek, ez, tartar batek ia beti eramango du, kaparrondoa jarri alzaizkio, azidoen bat, maonesa ere biltzen da, beti, jortzai saltza, olako haragi saltza berezi horietakoat, pikantea beti eramaten du, batzuk arrautza jartzen diote, inaldana batzuk maonesa botatzen diote, eta bestatzuk maonesa bota beharrean, botatzen diote arrautza gorringo bat, eta oliba olioa bota, eta hor maonesa bera iten da, nazten duzunean bera bakarrik, ez? Orduan, gero osagai nagusi moduan, hainbat gauza. Bakoitzak nahi da buena. Berez gordina haragi arrain ezagunenak estik tartar delakoa eta izokinan eta izan aldie, baina ez du zetan. Nik pentsatzen hauen, detxo izokin tartarrakin eta egaluze tartarrakin pentsatzen hauen errezeta Asiako errezeta bat zala, ero japoniarra, baina frantzesa da. Bai. Frantzesa da, baina gaur egun arraina gordinik beba ceviche eran eta leku askotan jaten den gauza bada. Baina bai, berez, frantzesa da, behitu. Gaur egun, Patri, ez da moduan, ez dago mugarik, ez dago distantzirik, eta edozein osagai lortu alda, eta edozein herrialdetako errezetak egin alditugu etxean. Zelen, gare batean, nik gogoratzen naiz, lehen nahi izaten gendun, igual, Frantzian egon ginen lanean, ez? Nituen urte denpora bat, eta gero, hemengo jatetxetan nahi banuen hango errezeta batein, osagaiak eta lortzeko erotuta ibiltzen nintzen. Enituen aurkitzen, leku berezietara junda ere, berei kostatze zitzaien, ero hor hartu, eta, iparraldean zerbait aurkitzen zenu, baina nahiko erokeria zan. Gaur egun, edozer aurkitzen da, edozein lekutan. Edozein lekutan, hori da. Eta nahi zen edo etxerak hartzen ditute. Bai, eta askotan be, esposu aurkitzen ez, zure fruterixan, ero zure arategi-xan, galdetu eta ekarrikotzu ez. Bai, leheno gero berando, ekarrikotzu. Ze batzuk igual ez dago eukitzen, baina gero, igual Merkabilbaura doiaz, ero beste asokaren batera, edo euren hornitzaileei bebai eskatzeko aukera daukie, eta segitxuan ekarrikotzue. Ze askok be, ez ditxue igual holan osagai, arraro edo exotikuak ekartzen, ze pentsatzen daue, igual ez dauela salduko. Baina gero, zuk behin eskatzen bozu, gero espotzu ekartzen, internet beti dago, ez? Baina... Pipermina esan nahi duzu, arotxotan, ero txiki ina? Arotxotan, jarriko itxuk, bai. Orduan, hemen, nahaztu biot, hemen dauku saltxitxoia, gero jarriko itxut mazpasak, 10 edo 12 olan gutxitxo, sapori emateko, eta estixa. Orduan, hiru osagai honek gukin dugu euskalduna dan, saltxitxoi tartarra. Baina Malagan oso edatuta dau, zaizkenean handaukie hango euren saltxitxoia, gero erabiltzen dago bai estixa, berezixa, azukre kainana, eta gero moskatel mazpasak be erabiltzen dituzte. Beraz, han asko erabiltzen den errezeta bada hango produktuekin. Baina guk euskal estixa daukogu, mazpasak be hemen lortzen dienak, eta saltxitxoia edozein. Arategira joan da handaukiena. Bitu hemen, hau errezeta frantziar badan kontu hontan, hauko historia bat hor Frantzia aldera eramaten gaituena, han Eiffel Torrearekin, baina hau kontatu baino lehen hau, bitu, oin
uda bukaeran bota dira txiloeko atal berria bota ziren denboraldi berria, eta, bueno, txiloen atal berrietan egon gara tartean Andorran, ez? Eta Andorran, gastronomiakin lotuta, bertako garagardotegi bat ezagutu gendun, bertako garagardo artisau egiten dutena, eta garagardotegi hau Boris deitzen da. Boris. Eta zeiken dut aban. Niri Boris beti errusiarri zena, ez? Niri venezuelakoa Boris Izagirregatik. Bueno, Boris izan zen, bueno, 19. mendean agertu zen errusiar bat, errusiar frantziatik, gainera, holako jauntxo bat, errusiarra, Andorran, esanez, bera izan behar zala Andorrako errege. Bera Andorrako errege egiten bazuten, berak bultzatuko zuela herrialdea, aurrera turismoa sartuko zuela, aberastuzun pilo bat ekarriko zituela, eta, bueno, tipoak tontoa ezan, lehenko eta behin, ez? Baina herria, itzein zuen, politikoekin itzein zuen, eta erdi konbentzituta izan zituen, pare bat egun egin zituenan, baina erdi batzui burua jan, konbentzitu zuen, bera errege egiteko Andorrakoa, eta berari esker, beraztasun pila basartuko zirela herrialdean, printzerrian, eta, bueno, ia lortu zuen, eta, bueno, batu ziren batzuk, eta, baina, erotu inalgara. Zein da hau, eta honi hartu, eta hemen gure errege bilakatu. Azkenean hartu, guardia zibilak hartu, kartzela sartu zabien, eta hurrengo egunean, ostiko bat egon, da berriro Frantziara. Da zema denboratan izan zen? 2 egun egon zenan. Baina antza lortu zula parlamentura bere ideia aurkestea eta aldekoak zeuzkala. Eta Wikipedian badauka horrixa? Bai, Boris. Boris da izan da, bueno, artista bat agertu zenan, da... Pasako ez da zuko jaratxo bat, mesedez? Zigor. Txikisa... Uiene. Bai, gu hemen mendian biziganenok, listorrak eta hemen txorieneko gure lagun dire, laizter hotzak etorriko dira, Patricia. Lagunak ez dakit oso laguna dien, Hombre, saltxitxoi atara oso, eta listorrak zerbait badia dira, aragi jalea. Ez que estixa atara dut, eta pentsatzen dago igual eurena dara da lapurtzen nabilela da horregatik. Bueno, hemen saltzia itxeko jarriko zau, mahonesa saltxa, holan, askar ingo dugu, erlia etorri baino lehen. Bai, mesedez, jango, askar. Dijon ziapea, holan koieraka da erdi bat. Mina bebai jarriko zau. Tabaskua edo, bueno, haukitzen duzuen saltxa pikantia. Eta limoi sukua edo limoi erdi baten, holan sukua. Bakizu nik errezeta bentzunderen, eneukala sekula. Ez? Baitu. Dani Garzia ideitu. Bai. Baina ez, eta gaina, eta zuk esan duzuna. Izan dela errezeta bat, sustraitu indalaan, ez? Ez dala, bueno, berea da, baina ez da, berek jatetxetik aparte, ez? Aukera dagoela. Bueno, gero ikusiko zu oso gozua dau, eta errez itxen da, azkenean da, dana zatitzia, nahaztia eta zerbizatzia, oso erresa da, eta goxua, ataretan da, azkenean bertako osagaiak ditzu, beraz bai. Bai, eta hau, ez dakit, probatzi izango zen, baina saltzitxoia berren bertako txoixuakin, Oie, igual zer asmatzen dugu guk. Bueno, probatzi, hemen, argi dagoena, Dani Garziak hau egin du, baina hau egiteko, ordua sartu ditu ez, eta holan batean nolako, da probak egin, honi gozo ikutu bat ondo etorriko zitzaion, ze normalean egia da, tartarrak gozorik ero ez dute eramaten. Ez ahi gotatzen orduan, ondo etorriko zitzaion, da, jolastea, ez? Eta pixka biurrikeria bada, ez? Baina askotan pentsatzen dugu, ez? Beitu, Michelin Star ataratak, ezke, inglesa daukat. Michelin izarra dauzkoten jatetxeak, izango dio lan gauza komplikatuak, eta batzuk bai, egisa esan, zientzia asko dauela horren atzetik, baina beste batzuk ikusten duzu oso erreza dila. Dani Garziak bere Michelin izarra daukan jatetxean, hau jarten dau, eta... Eta eskintzen dago aukera dago hori jaio. Bueno, zuek gaur ikasiko zuen, ez duzu ezetan araño jumer, joan altzarete oporretan nahi izan eskero noski, baina errezeta hau, hemen etxian egin aldezue, nik uste du gaina, ikusten duzue, erabile ditugun osagaiekin, ez da hola inongo arazorik etxian bertan iteko, eta... Dau jarriko... Ogi pixatekin, nola jaten dute hori, holan... Hau, ogixakin bai. Beti ogixakin. Beti ogixakin. Igual, sardeskatxo batekin jango. Fin. Fin.
Baina, hau gitarteko moduan olan pixkat, Bai, etzan txartu egon, ez da? Saltxitxoiolan bokadillo berri bat. Baina beste inorit, Patri, esaten baiozu, bai nik ogitarteko aiten dut saltxitxoia, gero ogia bustitzen diotolan pixka maonesakin da ziapeakin, eta ero tartean saltxitxoia ibarrako pipermin batzu jartzen dizkiot, eta esakon zide. Ze sabiz? Erotu izara zuero, ze ostra. Zuetzara Andorrako erregi izango edo. Ai, jama. Bueno, ba... Ni sardezka gatatzen ustaia, naiz. Kendu ingotzau, eta ontxe gainetik jarrikotzau. Bueno, begietatik sartzen da, Patri? Bai. Jarrikotzau, hau. Holan pipartxo batzuk. Badukanik, bitu, kuadriako afarirako ideia bat urrengo Eto, erako. jarrikotzau tipulina bebai. Eta oliba beti, Mesedez, naparra, gurea. naparra guria, gainetik. Bitu, ze polita, Buala. ze dotoria, eta zelako goxua, gure saltxitxoi tartarra. Eta momentu batean, Bai. A ber, ze pentsetan gatzon? Bueno, holan ikusita bakarri ja, saltxitxoia bakarri justora jango nuke. Ez den puntasua dago. Ogisa faltan daukau. Ogi barik ederto sartzen da bere. Ona. Agur esaten dutzu egu, zehontxe ogi bila joango gara ja platera bukatzeko, eta bixer gauz. Ondo bilen, bihar arte. Agur.